Gure diasporaren memoria ezagutzea importantea da, eta horretarako behar duguna da, baliabidea behar ditugu, jakiteko zertan izan den gure diaspora hori nola garatu den, nola bizi den orain, ze izango diren etorkizunerako erronkak, eta hori guztia egiteko ze behar dugu iturriak, eta horiek orde behar dira. Etorkizunerako ere altxorra ere bada, pixkat hor diasporak urte askotan zehar sortutako elementuak, materialeak, bizipenak eta hori guztiak. Eta urte askotan arazo hori genuen, ez genekiela nola eta non gorde olako memoriak, olako dokumentazioak. Zorionez, orain dela 3 urte, Eusko Jaurlaritzak sortu zuen egitasmo bat, ez oso importantea, Euskal Diasporaren artxibua, eta bertan, toki nahikoa badago eta jakite dago, Euskal Diasporak eginiko sorturiko memoria guztia gordetzeko. Zer da, zer sartu daiteke hor? Danetarik. Eta nondik atera daitezkeen informazioak eta iturriak da. Ziur aski, familia askok Euskal Herrian edo diasporan bere etxean gordeko dituzte arbasoetako dokumentu batzuk, gutunak, argazkiak, ahozko bizipenak, Aiton Amonek kontatutako gauzak, nola ez dakit nor jontzela Ameriketa hori guztia. Hori guztia da behar duguna, Eta horretarako, artxibo honetan badago tokia dokumentu guztiak gordetzeko. Horrek ez du esan nahi dokumentu horiek utzi behar ditugula eta abandonatu behar dugula ez. Hor gorde dira, familiek mantentzen dute beren dokumentu horien jabetza, baina alde batetik ere, Euskal Herri osoarentzat ere altxor kolektiboa danez, hor irekita daude, eta gordetzen dira, eta edonork nahi badu horren inguruan ikertu informazioa bilatu, hori izango ditu dokumentu guztiak, gordetaz, inolako problemari gabe, familiak etxean euki gabe, hor mantenduko dira, eta donentzako izango da, erronka gauza positibo bat, alde batetik, gure dokumentuak, familietako dokumentuak mantendu egingo dira, baldintzarik honenetan, artxibo batean, eta denek izango dugu beste bide bat diasporari buruzko informazio guztia jakiteko.